Kaixo guztioi. Bueno, bideo honetan egingo dugu 2009ko ekaineko ariketa bat. Esaten digute daukagula begizta errektangularra, zeinaren aldeak diren A eta B, beraz, begizta lau errektangulo formako begizta bat daukagu. Eta esaten digute, begizta hori zeharkatzen duela B eremu magnetiko bat. Eta B eremu magnetiko hori dela begiztarekiko perpendikularra. Hau da, azaleraren vektorea izango dela vektore normala, izango da eremuarekiko paraleloa. Eta esaten digute, eman beharrean zein den eremuaren funtzioa, ematen digute grafikoa. Eta eskatzen digute kalkulatzea indar elektroeragile induzitua denbora tarte bakoitzean, hau da. 0 bat segundu bitartean, bat bi segundu bitartean, bi iru segundu bitartean, eta iru bost segundu bitartean. Bost tarte ezberdin, eta bost sei. Dauzkagu, bost tarte ezberdin. Bat tarte bakoitzean kalkulatu behar dugu zein den indar elektroeragilea, eta ondoren sortu beharko dugu grafiko bat horrek. Indar elektroeragilea kalkulatzeko gogoratu joan behar garela Faradayren legearekin, bale? Eta indar elektroeragilea izango da fluxu magnetikoaren derivatu temporalaren negatiboa. Vale, fluxu magnetikoa da eremu magnetikoa bider azalera. Kasu honetan ez dugu N jartzen, daukagurako begizta bakarra, ez dauzkagu areia ezberdinak bata bestearekin, eta horretan N bat jarri barko genuke, baina ez da kasua. Biderkadura eskalarra da B bider S bider kosinu tita, baina esan digutenez, eremua eta gainazalaren normala izango dira paraleloak, beraz angelua 0 gradutakoa denez, hau bat balio du, beraz daukagu B bider S. Eta dakiguna da, denborarekin aldatuko dena gogoratu indar elektroeragile induzitua izateko hau menpekotasun temporala izan behar du, denborarekin aldatu behar da. Beraz, edo azalera aldatzen da denborarekin, edo eremu aldatzen da denborarekin. Kasu honetan aldatzen dena denborarekin izango da eremu magnetikoa. Hain zuzen ere, grafiko honetan adierazten diguten bezala. Beraz, hau da lehenengo urratsa. Bigarrenean, goaz kalkulatzera derivatua, beti ni normalen egiten dut negatibo gabe, eta gero jartzen diot. Zuzenean egin dezakezue. Eta fluxu magnetikoan, kasu honetan, hemen kalkulatutako honetan, jartzen dugu adierazpen osoa, ezta? B teren menpe bider S. Gogoratu derivatuetan konstante bat daukagunean biderkatzen beste funtzio bat, konstantea kanpora atera dezakogula, eta hau da zuzen ere hemen egin duguna. Atera dugu S kanpora, eta ere derivatua bihurtzen zaigu. S bider eremuaren derivatua denborarekin. Eta aurreko ariketetan bezala egin genezake beteren funtzioa sortu dezakegu tarte bakoitzen eta joan egiten. Baina, beste gauza bat komentatu nahi dut, aurreko bideotan komentatu ez dudana, baina aurreko bideotan baita ere egin daitekena. Derivatua azkenean da, eremuaren derivatua denborarekin da, eremuaren aldaketa zati denboraren aldaketa. Baina hau bakarrik izango da egia aldaketa lineala denean. Eta hemen ikusten dugunez, tarte bakoitzean aldaketa lineala da. Zer nahi du aldaketa lineala? Funtzioa, hau bezalako zerbait, bihurtu aitekela, bale? Eremua nolabait dela, hasierako eremu bat, gehi zerbait, jarriko dut B, gehi zerbait, jarriko diot bider denbora. Itxura honetakoa da, eta itxura honetako funtzioak izaten dira, edo bai, zuzenak horrelakoak, edo horrelakoak, edo horrelakoak. Bai? Zein izango zen hau bezalakoa ez dena? Imaginatu, adibide bat, demagun zaten digutela daukagula B0 gehi B1 bider T gehi B2 bider T karratu. Hau izango zen funtzio kuadratiko bat agertzen delako T karratu. Lineala izango da T bakarrik agertzen diren gure funtzioan, zuzenak agertzen direnean. Kasu honetan agertuko ziren parabolak, hau bezalako funtzioak, eta horietan, horrelako gauzak, horrelako funtzioak agertuko balira hemen, ezingo genuke hurbilketa hau egin, bale? Fizikan etengabe gaude hurbilketak egiten, beraz, derivatua funtzio linealetan hau bezala sortu ezakegu. Eta honek asko arinduko digu lana ariketa honetan. Nahi baduzue, sortu funtzio bat tarte bakoitzean, eta egitea zatikako funtzioa eta egitea aurreko biten egin dugu bezala, ederto baita ere, baina ikusiko zue nola ona helduko zareten. Zergaitik esaten dut hau, aurreko bideotan baita ere komentatu dugu hau, izatez hemen jartzen dugula, ezta? Eta beteren derivatua egiterakoan, hau konstanta denez kanpora joaten da, eta geratzen gara bakarrik gai honekin, hain zuzen ere honekin. Eta bukatzeko azalpenarekin, derivatua azkenean da, eremuaren aldaketa eta denboran aldaketa modu infinitesimalean, hau da, denbora tarte hau oso txikia denean, derivatua bihurtzen da, baina kasu linealetan biak dira baliokideak.
Beraz, behin esan eta gero, hau esan da, kalkulatu behar dugu indar elektroragila leku bakoitzean izango dela honen negatiboa, baina oso erraz izango da grafikoan kalkulatzea zein den tarte bakoitzean zenbat aldatzen den eremua eta zenbat aldatzen den segundua. Beraz, horretara goaz. Vale, hemen aurreko ariketan ikusi dugun, aurreko atalan ikusi duguna, derivatua dela hau, horretara heldu gara eta gertatuko da ariketa osoan zehar. Indar elektroragila da horren negatiboa, beraz, honen negatiboa, bai? Eta esatea, delta B izango da eremuaren bukarako balioa, tarte horretan, bai? Ken eremuaren hasierako balioa, hori da zenbat aldatu den eremua, eta denborarekin berdina. Tarte bakoitzean denbora zein den bukaran eta zein den hasierako denbora. Eta hemen kalkulatu dut gure begiztaren azalera, ezta? Errektangularra bada eta 5 cm eta 8 cm aldeak badituzte, egiten dugu biderkadura eta lortzen dugu 40 cm karratu. Eta 40 cm karratu hauek, metro karratutan adierzita izango dira 40 bideran bar ber minus lau, hau da, lau bideran bar ber minus iru. Bagoaz beraz, lehenengo tartearekin, bale? Eta lehenengo tartea izango da hemen daukaguna. Hau guztia da gure lehenengo tartea. Ikusten duguna, jartzen dugu S, minus S, hau da gure azalera. Eta orain, eremuaren bukarako balio tarte honetan. Bukarako zatia izango da hau, hemen eremua bi balio du, hasieran balio du bi. Horizontala da, horrek esan nahi du konstantea dela, beraz, biken bi. Eta behan, bukarako segundua izango da bat, tarte azten delako 0, eta batean bukatzen delako bat, ken 0. Egiten dugu hau, biken bi 0 ematen digu, eta lortzen dugu, lehenengo tarte horretan daukagun indar elektroragile induzitua 0 balio duela. Logikoa da. Hemen daukagu eremu esaren aldatzen den denborarekin, baina tarte honetan ez aldatzen. Eta nola tarte honetan ez den aldatzen, ez daukagu inolako aldaketarik fluxu magnetikoarena, eta hortaz, hau izango da 0. Egingo dugu berdina, gainontzeko atalekin. Ikusten dugu ze gertatzen den urrengo tarteetan. Goratu hau dela adierazpen orokorra, hau da lehenengo tartean lortu dugun indar elektroragilea, bigarren tarte horretan, vale? Orain hemen gaude, ikusten duguna da eremuaren bukarako balioa dela lau Tesla eta eremuaren hasierako balioa dela bi. Lau ken bi. Eta denborarekin gertatzen dena da, bantzerako partido, bi ken bat. Bi segundu da bukarakoa eta hasierakoa bat. Lau ken bi, bi ken bat bat, bi zati bat, bi. Orduan horrela geratzen zaigu, beraz, bigarren eremu tarte horretan, lortu dugu indar elektroragile induzitu bat lortzea, minus 8 bideran bar ber minus iru voltekoa. Ze gertatzen da, hirugarren zonaldean. Berriz ere daukagu horizontal bat. Horrek esan nahi du, eremua ez dela aldatuko honetan ez da ere. Lehenengo zatian bezala, beraz, indar elektroragile induzitua 0 balio du. Laugarren tartean, hau da gure laugarren tartea, koloreztatuko dugu. Hau da gure laugarren tartea. Ikusten duguna da, eremuaren bukarako balioa izango dela 0. Hasierako balioa, lau. Beraz, 0 ken lau. Eta segunduetan bukarako segundua da bost, hasierako iru, bost ken iru. 0 ken lau, minus lau, bost ken iru bi, minus lau zati bi, minus bi. Negatibo honekin, positibo bihurtzen da. Beraz, zonalde honetan lortzen duguna da, indar elektroragile positibo bat. Honen berdina, baina positiboan. Eta azkenengo tartean berriz ere gertatzen zaigu, indar elektroragilea nula izango dela. Bale, lortu dugu kalkulatzea tarte bakoitzan indar elektroragilea eta eskatzen digute grafika bat egitea. Bale, grafikoa egiteko, hau bezalako sortzen dugu, balore positibo eta negatiboekin, balore positibo eta negatiboak ditugulako, segunduak egin barrute ibilbide berdina 0-tik 6ra, eta orduan, lehenengo tartean 0-tik batera, tarte honetan ikusi dugunez 0 balio du. Egingo dugu beraz, kolore gorrizkarekin, hemen 0 balio du gure indar elektroragilea. Bigarren tarte honetan, balio du minus 8 bideran bar ber minus iru. Horretarako egingo duguna da, tarte horretan negatiboa da, beraz, horrelako zerbait. Ikusten duzuenez, lortuko dugun funtzioa izango da ez jarraitua, saltoka, joaten delako. Hirugarren tartean, 2 eta 3 segundu bitartean, berriz ere 0 voltaia lortzen dugu, berriz ere ona bueltatzen gara. Laugarren tarte honetan, 3-tik 5era joaten dena, lortzen dugu balio positibo bakarra. Beraz, igotzen gara horra, egiten ditugu 2 segundu, eta berriz ere jaisten gara bera. Eta azkenengo tarte honetan berriz ere lortzen dugu voltaia 0 izatea. Beraz, hau bezalako zerbait erregalarekin hobeto aterako zaizue, baina izango da gure indar elektroragile induzituaren adierazpen grafikoa.